tokia joan barriala. Gaudenen, bakoitzak esaten du beak indun gauza, ez da, arazoa eta esplikatzen deu zein izan da. Horrengo haiten deu, adostu zein godeu, ez pasatzeko berrizer, eta azkenik besoa emango deu. Guretzako adostokia oso Garantzitsua da, zergatik lagunak itegia, berriok. eta letra bat da, por ejemplo, lagun askokin esaletzen magea, junbargeak binaka. Eta juten magea irunaka debekatuta do, eta bat junbarkoa behan gela. Eta itxoen behar txalda.